zirrara bat ekartzen zaitu. Zure barruan sartzen da, gihar eta bitoa, artikulazioetan sentitzen duzu. Eta gorputza martxan jartzen da. Urratz bat ematen duzu, beste bat mugitu egiten zaitu, kantua da. Gorputzak idazten du, airean marrazten duzu. Ikustezina ikusgarri bihurtu, irudimena errealitate. Zehaztasun malgu bat da, hori hor, hemen hau. Ikusten duzu, irakurtzen duzu, zer esaten ari den, zer kontatzen duzu. Zuretzat ari da, soilik zuk ulertzen duzun hizkuntza batean. Zure begien hizkuntza da. Sentitzen duzu nola arima elikatzen dizun, begiak ere bete arte. Arnaza, pausa, abiaduraren kontrola, jauzi, heldu, jaso, begiratu, eutsi, eman, bota. Proiektatu gorputzaren lengoaia. Keinuak gure hitzak. Mugimendua, harmonia, gure esaldia. Zizmea zara, Julieta zara, Loki ederra zara, baina luzia edo zahatza izateari utzi gabe. Sentimenduak eta emozioak, irudi eta mugimendu bihurtu, denbora eta espazioari forma eman, identitate bat, kultura bat airean marraztu. Airean eraiki, airean idatzi eta erabili. Kultura bakarra eta zahantzara nire txala unidua. Magia. Eskerrik asko, kultura.